Gabon, hemen nago, agindu legez, astebete geroago, beste poematxo bat irakurtzeko prest, zuzeneko emonaldian. Aurrekoan, hainbat iritzi eta impresio jasotet, onak, eta momentuz aurrera jarraituko dugu. Gauetogoko egunotan, gauzak aldatu dira apurtxu baten. Oin laster ametik ordu betera hasiko da etzeratzeko agindu hori. Batek daki zer konpundu gura da horien gu 11 aurrera etxean atxilo hartuta. Baina hemen gauz. Eta gaur doela urte terdi edo Buenos Airesen idatzitako poema bat irakurriko dut. Orduen bizitan joan nintzen. Urte bi eta gero, eta Fabian eta Romi lagunen etxean nengoen, eta hau etorri jatan burura har ningula. Interpretazioa betiko modun irakurlearen eskuetan gelditzen da, eta nik irakurri egingo dut. Erdian. Erdian jaio nintzen, ez goizegi, ez berandu. Garai lokartuan. Ez ikatz gori, ez zelur hormatu, bustin epel akaso. Erdian, beti erdian. Ez gozo ez garratz, ahoan atsegin gehienez. Ez maitatu egia, ez gorrotatua, estimatua sikiera. Gau maiko argi motela, iluntasuna usatzen dizuna ametsak argitu barik, lerroei osta-osta jarraitzeko nahiko. Erdian, beti erdian. Ezakuiu ez galga, makulu badazpadakoa. Jaio nintzen, bizi naiz, erdian, ezerezean. Eta amaituta da, ordekot, Buenos Aires 2019ko martxoaren 2, orduan antza. Idatzi noen, ez dakit idatzi amaitu. Eta hau da, bigarren irakurraldia. Espero zuetako batzuk gogoko izatea, eta espero datorren hastian osta bere amen egotia beste zeozer irakurtzeko eta partekatzeko prest. Gabon, zaindu, eta ez izan hotzanegiak. Askotan erdian egotiak badeko bere alde ona be bai.